Konta Kontari. Kaixo txoritxo, zer moduz? Pixkata raro. Da, ze duzu? Denetik, sabel, bihotz, arnas eta buru. Ea, guazen banan, tripa nahastu alzaizu. Agian zerbait kaltegarri jan duzu. Gaur ez duzu ezer probatu. Ezerrez, xixare hazi edo fruitu? Zeba? Ahastu? Ai txiki, ze buru. Da bihotzean zer? Marru eta su. Ai, kezkagarria da hau, seguru. Ze gehiago? Ezin duzu ere arnastu. Ama, zer duzu nork asmatu? Zuk ere ez dakizu. Lasai, pentsatzen zergatia aurkituko dugu. Jolasten nekatu. Lotan loka muts. Agian egan zora biatu? Ezerrez? Ba nork ulertu? Itxaron txiki, zer nahi duzu ezkutatu? Ea txoritxo, zein da zure sekretu? Ez duzula nahi ozenki onartu? Ba esaidazu, baxu. Ha txoritxo, animatu da askatu jozu musu.